SGAE erakundearen autore fundazioak akordeoi jazz ikastaroa antolatu du. Zarauzko 10. nazioarteko jazz mintegiaren eta Zarauzko udalaren laguntzarekin. Victor Prieto akordioilariak akordeoiaz jazza jotzeko teknikak irakatsiko ditu. Ikastaroa uztailaren 15-tik 18-ra izango da eta izena emateko epea uztailaren 8-an bukatuko da. Zarauzko Bilamunda musikategian izango dira saioak, goizean 10-etatik 1-batera eta arratsaldean 4-etatik 6-etara. Bertan, batekotasuna, erritmoa eta akonpainamendua landuko dituzte, alderdi teknikoan sakonduz. Oinarrizko ezagutzak eta ezagutza aurreratuak dituzten akordeoilarientzat izango da ikastaro hau. Esan da bezala, ikastaroa Victor Prietok zuzenduko du. Jazz Berklee College of Musicen ikasia da, New Yorkeko Brooklyngo musika kontserbatorioko irakaslea da gaur egun. Beraz, maila handiko profesionala zalantzarik gabe eta interesa duzuenok jazz mintegiaren inguruan antolatu den autore fundazioak ekartzen duen akordeoi jazz ikastaro honetan izena lehenbailen eman.